Izki bakar batek sekulako garantzia izan dezake, bai. G izkiak adibidez, bai, G. Adibidez, astronomia hitzari G jartzen badiogu, gastronomia hitza sortzen da, eta ez daukate zerikursirik. Itxoin. Adibidez, astronomiak izarrak daude, eta gastronomian ere izarrak daude. Izar bat etorriko zaigu programara, bai, eta ez da zerutik etorriko, ate hortatik etorriko da, izarra hundia. Kaixo lagunak eguerdion, eta ikusi zue hemen izar batekin nago, Armitz Gorrotxategi, ongi etorri, zer moduz? Hoi aurkezpena india zuna. Bai, aurkezpena, mesitakoa. Egia esan, egon naiz dagonean bonbon, alde batite bestea goxatzen. Hori da. Oentxe ere txorienen ebai, buru belarri, errezta jarrakiten. Toki batetik bestia mogitu gara. Egia da, dagoenean bonbonen hasi ginala, gozo mundu horrekin, eta gain salto egin dugu sukaldera, eta gain kozinatzen pasatzen dugu eguna. Gozoa. Baina, eukre, gozo giliaiz, baino, ere bai, sukaldaritxek hasi guan, ez da? Hori da, nik basulinari zenterren ikasen nuen, eta bertan 4 urte pasan itun, kozinako gauza guztiak ikasen. Hau da, sukaldaritza. Jendia pentsatzen du igual, bakarrik pastelak eta gozoak egiten ditutela, baina ez, nik ikasketak burutu nitun sukaldian. Hori da. Gaina esaten die, pastelerok aldeola sukalden ibili, fina gaitukela, eta neurrik eta, baina sukaldari asko, gozo gile, larri ibiliko ituan. Egia da. Bueno, basekiat ere bai hiri gastronomo ditzaretzeikela gustatzen, ez da? Horregatik ibilik gaituk hemen gastronomo, Bidea, ez ezki gustatzen, ez gastronomo eta ez dare pastelero. Batzutan hemen komentatu izan dut, nire atxo nahi pastelero deitzen zietenen, esatezun. Pastelero ez, pastelero lehen politikoi deitzen zieten, ze denatatik aniten zuten pasteleruek, eta politiko esaten duten ere, eskua sartzen dutela toki askotan. Orduan behi pastelero deitzen zietenen, behak esaten duten. Ez, nahi ez zaigu gustatzen, beraz nik esaten den, nire atxo nahi ez bali mazitzaion gustatzen, nahi orain, kozinero gustatzen zai. Kozinero ondo zion, nahi gastrolopitekus ditu da zuen. Bueno, gaur elkarrekin ingo jauna da. Milorri bat, txokolatez beteta, urrakin, eta gero edari txokolate duna, esnegain eta kakao pixatekin gainetikan. Ados? Adi lagunak, egunduko saioa, eta konbidatu paregarri. Bueno, lagunak, eta Armitz, garatuko izuen nundin nua ibiliko gehan, txirikor dagoiteko garaien ostopilana. Ostopila ingo deuna da, oinarri bezala jarri, ozgailuan da gaula, bestela bakizu hemen bihuntzen juten da eta ezin kirilu, ezin mostu biltzen geha. Eta ingo deuna da, barrun sartzeko, krema pastelera medio txokolate duna. Hemen, 2 arrautzei gehituko jau, irina eta azukria, eta beste alde ingo deuna da, esnegaina eta esnia berotu. Behin berotuta dakaunean, ingo deuna da, naztu gainuntzeko osagaiekin, berriro bertara bota, hor ondo ligatu, eta hoi zutatik atea, txokolate bota beruan, eta ingo deuna da krema bat txokolate duna. Hoi ingo deuna da milorrin barrun sartu. Baina hoi bakarrik ez. Ingo dituguna da baita urra hauek garrapinatu, gero puxketetanin, txokolaten barrutik bota, beste milorre gainen jarri, eta ingo deuna da kiribildu. Behin kiribiltzen deunean, izango zala brazo gitano bat izango bali bezala, baino milorriana, ez bizkotxona, gingo duna erritika moztu, iriki, eta txirikor da batin horrela, eta labera sartuko dugu, baino labera sartu baino lehenuo, ingo deuna da gainetik arrautza pixkat eman, azukria bota, sobratu zaizkion urratxo batzuk ere bai, eta hori laben ingo dugu. Eta lagungarri jarriko jau, txokolateen edari bat, ingo duela baita esnegaina eta esnia berotu, azukre tanto batekin, txokolatea botako dugu, ganax, fin bat izango baliz bezala, vainillakin aromatizatua, horrei, geho, edalontzin gainen esnegaina jarriko jo, eta gutxi balitz kakao pixkatere bai. Ados? Earrazik hau. Bueno, ben bertxo bote eta lanien jarri gaitu, bale? Beitu, adidez, hemen gorringok, azukre eta hemen dakau irina, baino harto irin refinatua, bale? Naztuko ditugu irurak, ni behotzen jarriko eta behin irekiten daunean jarriko gaur bueltaka, bale? Hoi nazteko
Ni uste honekin nahiko. Hemen txenaztu. Eman goia barillatxo bat. Hemen degatena. Eta ni beste alde garrapinatu egiten jungo nago. Bale? Hau krema txantzako. Hau krema txantzako. Bueno, eta hori bai berotzen jarriko ja ez nia. Bale, hemen guztien dut ez da gehiagi hemen moldatuko gara. Bueno, eta aldi berean kontatu, nola izan nuan nire saltua, eta gonean bonbon, nola tan hasi izan ze? Hor, esan duen bezala sukaldaritzak hasi guan, gero murgildu aitan txokolaterian, ezta? Bueno, txokolateria, o no? Zueze konfiteroak xate? Konfiteria edo turroneroak edo, turroneroak, bai. Egia da, danatateak egiten dugula, eta horretaz gaineren, pastelak eta egiten ditugu. Eskontzetako, jaunartzetako. Hori da. Vale, bueno, jatetxetako, bai. Hori da, eta jatetxentzako. Orduan, gaur egun, danatatik egiten dugu. Txokolatia, turroia, danatatik. Eta nola hasi izan dana, ni dagoenean bonbonen hasi nintzen, egia da, programan hasi aurretikan, ja, behin baino gehiagotan, telebista etorri dala gure obradoria. Orduan ja, jendiak ezagutzen ziten pixka bat, ikusi dizitelako, igual, sukalerrirako bideoak bidaltzen, edo abokadosen ere azaldu izan naiz, orduan jendia ja ikusten ziten. Eta orduan, etxeak goteituenean grabatzea, aitak eta nahiak eta zei, Armintza haurin lanaek, ja horrea bialtzen zien kamara horrea. Nere eta gazteleraz balin bada ez da gainongo arazori, baina euskeraz balin bada zan esate ziten. Nei pasatzen zizkitan denak. Zaten, euskeraz balin bada, Armintz, zuk egin zazu. Eta horrela asia zenitzen. Programa grabatzen, bideoa grabatzen, eta horietako batian azkenen, dagoenean bonboneko programa hau azizan, eta hasi zanen, behar zuten aurkezle gazte bat, Bonboi bat. Eta, egia da, neukala bate esperientziarik telebistan, baina, hortxe, nahi nire aitak beti esaten diete, proiektu bat edo atzatzen da, dena aurrean. Nire aitak ez dakik inoiz ezetz esaten. Eta beti dago atzea egiteko denboa. Hori da. Eta horrela, hasi ginen, orduan, izan zen programa bat oso politxa, ze ezagutu nun jende pilo bat, asko ikasi nun, unitzan, gozotegi batetik bestira gauza berriak ezagutzen, sekretu pilo bat ikasten, jende pilo bat ezagutzen. Hori da. Eta, batzuek gordetzen zuten, esaten nio, dena kontatuko dira, ezin dut kontatu. Nik hori basikatzea bat hor, ez ekit, arantzatxo bat bezala, ez sukaldarik ez dituko hainola? Ja. Osa, nik uste sukaldari batek esatik behak paella nola iteiken, zehatz mehatz. Enik hau gola iteat, zehatz mehatz. Gozo gilezek hau beti hor... bildur puntxu bat eze harrapatuko ziak errez eta, baina hemen errezetakin ez ino. Hemen berdek lana, eta produktu ondo zaitu eta lanan jarraitu, ezta? Eta egia da, lehen ikusten dut, igual jatetxeetan eta horrela, ateak itxita zeuden, eta ezan inor sartzen, eta bai zeukatela beraien sekretuak eta horrela, baino gaur egun, edo zinko zinerok eta horrela, irikiak dira, liburuak idazten dituzte, behaien errezetak jartzen dituzte, praktiketako jendia ere sartzen da, erakusten dute, eta beraien artean ere errezeta pilo bat pasatzen dira, kozinuen artean eta horrela, eta gaur egun egia da, asko ze, eskuzabalagoak, irikiagoak, ezain itxita, jatetxo bakoitzak, nahiz eta errezeta antzekoa egin, pastelero, bonbonen errezeta ez dite, bete garri honena edo. Egia, kontatuko dizut, baina igual erdizka, ez da, igual sekretetxeren bat edo. Aladek, batetik handao, batzu kontatzen dute eta bestiak. Eta, eta ik, adibidez, baskuliraren ikasi guan, 4 urtetako ikasturte bat izan guan, ez da? Eta gio praktikan nuen inituan, no? Junitzen praktikak itea hortekan. Praktikak initun frontoian, frontoi jatetxean, baina Roberto ikaren jatetxean. Roberto Ruiz. Hori da, gero moituzala ika txakolin begira. Eta hortxe izu... Etxetik bertan, ez da? Ondon esan duen. Lehenengo urtean, hilabete bat zan, beraz esan duen, etxetik angertuko jatetxen batean. Ondoren, bigarren urtean moitu nintzen, eta esan duen, gozotegi batia junai detze. Ja lehenengoan jatetxe batean egon eta junitzen Bartzelonara. Eskriba gozotegira. Orduan bertan ikasi nituen musak egiten eta txokolatea lantzen. Batez ere. Txokolateak oian, txeka, txokolate partida, oide. Musak hanbuka eran. Lan nahi da, urte bete honitu anan. Bida. Justu nire aitare bai ontzan, bere aitarekin praktikak egiten. Ni area junitu anean, ja, 22 urte uste pasadiala. Bai, zatikan 2003 junituan. 18 urtekin. Eta antzitxon, aiton, hau handikan. Mona de Pasko arrautzakin pintatzen zizkilan. Arrautzakin, tal. Nian egon nituan nian, zitzauden 3 anaiakan. Joan,
Jorge eta Cristian eskria, guain Cristian gelditzea zan, eta semiakin, hori da, Polekin. Eta behaiek dia artista batzuk, ze jarraitzen dute, edo txokolatia lantzen, horrelako kriston figurak egiten, eta juten dia, igual, evento oso berezi batia. Evento erraldoiak. Erraldoiak, ematen dituzte igual, 2 metrotako... Mural komestible eta zeak. Txokolatiaekin eginda, piruletarekin jaten, eta kriston espektakular izaten da, beti. Eta hori izan, 2. urtean, Bartzelonan. Eta 3. urtean esan du, ja jatetxe batetikan pasa naiz, gozutegi batetikan pasa naiz, oen jungo naiz multinazional batia. Orduan, kriston enpresa handi batian, eta hauek ite zituzten M&M's Mars izena multinazional. M&M's Mars barrita, hori da, oso industriala, eta hori junitzen Rotterdamia. Rotterdam. Hori da, herbe, eta Rotterdamen honitzen 5 hilabete. Rotterdamen kastilura ez, ezta? Ez. Vale. Ez. Rotterdam iria, Amsterdam ondo honean. Eta egia da, izan zela esperientzia oso berria, ni honitzen I+D-ko partidan. Orduan, zan gauza bat... Zenba lagun zauden Orlandian, zenba lagun igual? Ezakit, baina igual horre hongo ginean ofizinan bakarrik egongo zian 60 bat. Eta gero zeukaten hor obradoria, baina gauza da, beraiek, enpresa horrek dauzkala horrelako... Departamentu pila eta leku desberdinetan. Bakete mundu guztitikan. Orduan, hortxe zegoen, bakarrik I+D-ko partida hori, eta listo, baina mundu guztian zehar dauzkate enpresak. Eta zan oso, buru irikia zeukaten, egiten zuten azan, hau da, merkatua ikusi, ikasi, behaiek zuten lan, esaten zuten, jendiak ze behar du. Eta ikusten zutenean, jendiak ze behar zuen, ordun sortzen zuten produktua. Ez da igual guk esaten dugu, nik sortuko dut hain turroi berri bat, eta jarriko dut saltzen. Ez, beraiek lehen da bizi pentsatzen zuten jendiak zer eskatzen zuen, zer behar zuen, eta hori ondoren, egite zuten produktu hori sortu. Eta hori izan zen, 3. urtean, hemen urtero daude praktikak, eta 4. urtean. Hori da. Eta 4. urtea izan zen, TFG esaten dana. TFG? Trabajo fin de grado egiten dana. Unibertsitatea jutenzian. Nika inbestiziat, estudia. Unibertsitatea amaitzen dezunen horrekin bukatu behar dezu. Eta horrekin amaitu nunen, egin nun Galiziara jun, eta Galizian Keskrem enpresa batian, hau da. Keskrem, gaztana. Gaztarena. Gaztakrema. Eta hor egin nuna izan zen komertzial moduan. Orduan, jun behar nun, Espaini guztian zehar, gaztakrema hori saltzen. Orduan pasan izan, departamentu guztietatikan, gauza guztietatik, eta gauza ona izan zen, nula ikusi, ze gustatzen zaiten, zer ez, eta horri ikutu nun pixka bat anatatik. Eta zer duan gehien goxatu buena, eta zer esan duan honekin ez jarraituko, hau bestitingo, bestia bai. Bida, ikusi nun gustatzen zaitela, jendiakin erlazionatzea, jendiakin gertutasun hori izatea, ze azkenen 4. urtean, jende pilo batekin elkartzen izan, show cookinak egiten itun, eta nian show cookinak egiten itun bitartean, esaten, hau ne gustatzen zait. Egia da gero obradorean sartzen naizenen eta horrela, gusto ebiltzen naizela, baina jendiak erakustea, jendeak galderak egitea, eta nik esatea, nik egiten ditizkiten galderak badiakizkit, beraz, erakustea eta horrela, netzako da, kriston ilusioa egiten. Gauza erra, zatik gaina da kizunian, da kizunata, zatik gauztakigu gauza asko, zamen etorriak, eta gain beste jendea pasatzen, eta inbestea gaiekin, da inbestea erlokin, begia esan, ni asko ikasetu, baina ikasten zu entzun da, baina etxea profesional da, zu entzun dakua. Beste gauza da, zu esela txokolate baten jaiota, horribilita, hainbeste hori kasita, gurasokin egon da. Nik eubidet, sorte hori, jende asko ez dauka aukera hori, adibidez horri ikasteko, ez da, eta nik, hortikan pasan nahi, gauza asko ikasi ditut, jendeari erakutsi aldioten, eta nik, erakustia eta gauza horiek jendeak jakitea, nik gustatzen zait. Lagun, behitu zake. Krema fina gatu zaigu, baina honi emango jo lodikutua txokolatiakin. Ja zutatik kanpo, irekin du, zutatik kanpo, bestela txokolatiak izu temperatura asko etzaiola gustatzen, eta izorratik, eta ben ningo deun bakarra da, txokolate urtu, eta behin urtuta daunian, emetxe jarriko ostutzeko, gero gure milorri berezi hau prestatzeko. Txokolatearekin dena hobetzen da, Edo zein errezetari botatzen behar dugu txokolatea. Nire obradoren palmeritak iten nizkian. Gehienak txokolatearenak saltzen ziren. Ez inizkian iten.
Nizia, niten txokolate. Bat jan. Ordun, iten nizkia normalak eta ondo saltzeituan. Bai. Hasi nituen txokolate zigurtitzen, eta karro egitezkia. Joen karro egitezkia. Gu hasi ginen euskal pastelarekin ebai, eta euskal pastela kremazkoa saltzen genuen, baina gero esan du, joa, jendea gustatuko zaio txokolatiarekin. Gustatu. Bestia baino gehiago saltzen da. Txokolate... Gauza hona da, gauza afrodiziako horren. Hori da. Kasu honetan, euneko zenbateko portzentaia dauke txokolatea. Honezekak, 65 iruritamarreko bai. Earki. Honek ere bai hola, txokolate busketa datu da. Gozatzeko mokoa, Ondo garbitu hau bairik bene benu, Oso ona balin bada, gutxirekin ja bete bezala ikiaz. Hori da. Danak hartzen dizu, eta... Gauza. Bueno, bitarten jungo gea, agostutzen, hoiek ebai, eta ingo duna lekuna gozote gira jungo gea, eta segituen gaude vuelta. Kaixo Joseba, eguerdion, aspaldiko, zer moduz dena? Beno, ni Jone Markaida naiz, Mungiko Lekuona gozotegiko jabea, eta gaur gure lantegian txokolatezko bonboi berezi batzuk prestatuko ditugu. Lantegira joan baino lehen, memoria pizka bat freskatuko dizuet. Datorren urtean 65 urte beteko ditugu. Eta zelan sortu zen, nire amonari loteria bat tokatu zitzaion, eta aitona Marinela zelez, amonak esan zuen, itxasoan ez dut nahi egotea, beraz zer egin zuen, negozio bat ireki, eta zer montatu zuen, gozotegi hau. Amona eta ostean, nire aita hasi zen gozotegiarekin, ama ezagutu zuen, eta 30 urtez beraiek biak batera eraman zuten negozioa, eta aita ostean, ni 3. belaunaldia naiz, eta amarekin batera, ni lantegian nago, eta ama dendan. Lekuona Mungiko gozotegi referentea da, eta gure produktu famatuena gurinezko opila da, baina gero bere bai ditugu beste berezitasun batzuk, adibidez Antontxuak, Basordako arrokak, eta gero Bizkaiko gozotegi artisagu guztiak egiten ditugun Karolinak, Rusoa, arrozezko pastela, Bizkaiko produktuak. Eta orain, heldu da momentua, lantegira joango gara gure txokolatezko bonboiak prestatzera. Guazen! Hemen gaude Lekuona gozotegiko lantegian, gure bonboiak egiteko prest. Laranjasko mermelada eta kanelasko ganazaz beterikoak. Gure elaborazioa hasteko lehenengo pausua moldea hartu eta prestatu dugun margo laranja batekin, pintzel batekin, moldea margoztuko dugu. Zikatzen denean, txokolatea botako diogu molde horri eta gero betegarriak hasiko gara prestatzen. Lehenengo betegarria laranja azukrarekin prestatuta daukagu atzotik, eta hau irabiatu egingo dugu. Orain bonboiekin hasi gara pizka bat gozotegian, eta kanelasko ganaz hau tepasta baten ganaza da. Baina toke zitriko bat eman diogu, laranjasko mermeladarekin. Osten den bitartean, 2. betegarria prestatuko dugu, kanelasko ganaza. Horretarako, esnegaina, txokolatea eta gurina daukagu. Esnegaina berotuko dugu, eta txokolatea, kanela eta gurinaren gainean botako dugu. Hemen, buelta asko ematen dizkiogu buruari, eta beti gaude gauza berriak ateratzen, eta hau horriatako bat da. Gaur egun 15 bonboi mota desberdin ditugu Lekuonan. Eta hau berriena da, programarako esklusiboa egin duguna. Eta pentsatzen gaude datorren urterako beste sorkuntza berri bat aterako dugula. Gure moldeak txokolatearekin ditugu eta orain betegarriak gehituko dizkiogu. Eta azkenik, txokolatea botako diegu eta osten utziko ditugu. Joseba, hau izen da dena. Hemen dituzue gure txokolatezko bonboi bereziak. Eta nahi badituzue daztatu, badakizue non gauden? Mungian, Lekuona gozotegian. Agur! Hau, Jone, gora Mungia. Eta gora
Oso gileak, ez da? Oidek, laguna gaina Ione, beraz. Bai, placer bat ikustia. Dagonean bonbon egon itzan bertan, ez da? Antxe, ongina, bai, Karolina batzuk egiten. Bai, Kristona izan zan. Gauza garra da Karolina, Gauza pillo bat egiten dituzte, Bai, bonbona, boieria... Oidek, gurinezko pilla, barrotikan gurinarekin, zukrearekin. Nola, bollo de Bilbao. Oidek, hola, azue dena, oi behaiek izan dira de Bilbao, ez da? Opi bat dira de Bilbao, eta listo. Oi beraiena izaten da. Zein futbolista bezala, Bueno, eskerrik asko eta besarka handi bat. Bueno, guren jarraitzeko, inbehar deuna da. Hemen txokolatin dutena, film pixka garri eta ozgailuan sartu. Ozgailuan ez dena sartu behar da, berua da honian gauzak. Kremo bat iten deu, jartzen dugu ontzi baten, eta jartzen dugu plastiko eta zuzenen. Sartzen badeu, ozgailua, segertatzen da, ozgailu guztiko temperatura gora igotzen dala. Zaik sartzen dek zerbait hor, illa gabe, 100 gradutan daola, eta goian dazkaken jogurrak, eta behian dazkaken, eta dana izorratu inen. Orduan, itxoin bedek, vaporek eta ja, ostutzia, eta epeltzen danean, ozgailuan sartzen dugu ondo ostutzeko. Orduan, hoi listo dakau, nikungo nauk hemen, hau txikitzen, vale? Eta beste aldetik edari hau iten jun behar gea. Errez, bueno, bi gauza garriko eskiat. Inberdekenek. Arrautz hori irabiatu geho gainetik emateko, eta beste alde, edaria prestatzen jun ere, bai. Edaria prestatzeko ingekenek, bainilla dara iriki, esne gaina eta esnia, hemen jarri, eta epeltzen jarriko jauzutan, bale? Eta hor arrautza irabiatuta utzikoek, gero martxan jartzeko. Hemen emango ja sardezka. Osondo, sardezka batekin. Earki. Hau, alde batetik arrautza, irabiatu, eta bestetik esne gaina, zantatu bezala horrekin. Vale. Bueno, Armintz, txorien enibiliaiz, zer moduz? Ointxe bertan, bukatu berri. Bai, no? Bai, oso ondo. Ana, zuzendari bezala, okie gaina, ez da? Ana, ezagutze dez ez, hemen izan txan ez da? Hemen, da, lehenotik gane bai, eta bestiagatik gane bai, eta bai. Ana saltxa guztitan dago. Egia da, Ana eta talde guztia, oso ondo zaindu ziaten, oso gustora ibili naiz, eta hori, lau hilabete inguru ibili naiz, ze, bueno, Patri, orduan gelditu zan, eta beste aurkezle bat behartuten. Eta zigorrekin, lau hilatez oso guztu. Pilo bat ikasi dut, zegia da lehenengo aldia izan dela, eguneroko programa batian, dala oso ezberdina eguneroko zerbait, zerbait prestatu astebururako, hori da. Orduan, pilo bat ikasi nun, errezeta pilo bat egin genituen, eta hori dana sukaldaritza munduan, badakizun. Ja, goztuak alde batera utzi, eta gaziarekin hasi gintzen, bai? Zamu zigorrekin, artista hutzak eta. Korrika itea jote izan gero behakin, edo... Ez, nion jarraitzen. Baina kontatzen zizkiten bere abenturak noaino ibiltzen zan, zenbat kilometro. Zer nik esaten, zigor, nik karrera bat dauket. 16 kilometrukoa, eta hola behiatzen ziten, 16 kilometro. Janetzako kristona zala era. 16 kilometro, baina honik 120 eta horrelakoak egiten zituen. Zigor, zuk bai... Zigorri izagutzen ditxone bai, hori korrika saio batzuk egiten zizkilean, da grabatzen zizkilean, da telebizan ateatzen, bueno, horrela dira. Bai, beha... Gero hainbeste TVGre festa jarrak ditu, eta elkarrekin egon geha festetan, da aurkezpenetan, da holakotan, bai. Gaina dauke kriston dinamika, dauke tipoak, kriston saltxa dauke, oso guztu ebil naiz, pilo bat ikasidek, egon da jatetxe pilo batetan lanian, genekina, baina egon da zuberoan, eta bueno, oso guztua bioren arten, oso ondo elkarrekin lan egiten gendun, eta, bueno, hoxe ja bukatu zait. Nola moldatu dituk, ibiliaiz hor, beak errezeta bat itezin da, bestia, ez da? Hoxe, azkenen funtzionatzen duen bezala da, lehenengo pertsona batek egiten du errezeta luze bat, eta ondoren besteak, beste errezeta motza. Orduan, egunero egiten da errezeta luze bat eta motza. Orduan, luzea egiten dezun bitartian, besteak egin behar duna da, pixka bat, gaiak atera, gidoia eraman, eta bioren artean, errezeta hori amaitu. Eta ondoren, ja errezeta hori bukatzen dinean, ja errezeta motzarekin anazten zera. Orduan, luzea egindunak, hasiko da, gidoiarekin, eta... Eta ikeraman ditu gain motzak eta luzea danetik egon nahi ziten, ez da? Hoxe da. Ze gustatu zaik jo? Gidoia eraman da nik errezeta ingoiat, o... Ez zait, ni azkenen kozinatzen nagoenean eta horrela nire saltxan nagoenean ere gustatzen zait. Baina bestean, azkenen baitzeitea tokatzen danean eta horrela, azkenen moldatzea izaten da. Hoi da. Ia da zigorrekin, batzutan zaila zala itzeitia, itzeiten du eskina guztietatikan. Eta ia da itzeitea kostatzen daitela, baino... Ni holako lagun bat basekat,
eta belarretatik eitziteuna. Baita. Bai, eta beakin gehienea gustatzen zaitek igeri lekura jutia. Bai, urazpin. Agendi horrek urazpin, jarraitzi. Bai. Bestela ez tegiziltzen, Bai. Jute izen lurreta eta beti hitzeiten. Jute izan baita, beti hitzeiten. Ikuguazimak igeri lekura, han guztu hango haituketa. Bai, agendi horrek asko itzeiten duna, bai. Ondo. Bueno, eta kirolari jaiz, iri gustatzen zegira, izan dekela karrera egin eta bestia eta hua? Nei gustatzen zait. Kirola egitea nei azkenen iten ditena da pixka bat, burua askatu. Ze azkenen edo lanean. Terapia gisa. Hoixe. Nei laguntzen dit pilo bat horretarako. Hau da, karrera eta lasterketa eta horrela, atiatzen naiz, baino batez izaten da, izateko helburu bat, eta egunean zehar, entrenatzea juteko eta horrelaxe. Ze horretarako egiten dut kirola. Eta zer lasterketa moten dituk? 16 kilometro, korrika egiten duk, bai, korrika egiten duk. Nei gustatzen zaitena da batez ere mendian. Mendian korritea. Zeni hasi nintzen oinez, ez da? Nei gustatzen zaiten beti mendia, hori pasio bat ematea. Eta ikusi nun, korrika juteko eman nintzen, askoz ibilbide luzeagoa egitean eukala, denbora berdinean. Orduan esan, ostra, oinez igotzen izan, eta korrika gesten izan. Baina denbora berdina ez egirauten? Korrika... Bi ordutan egatu, bai. Baina entrenatu inbiar da horretarako. 6 ordu, segun denbora, Orduan hori, nun hasi nintzen, eta pixka bat, ibilbidea luzatzeko, nola etxea iritsi behar nuna faltzia, pixka bat, korrika gesten nintzen. Eta, bueno, ikusi nun, pixkanaka, distantzia luzegoa egiten hasi nintzen, eta esan, ostra, lasterketa batian animatu naiz. Eta, hoxe, dago Tolosa herrian, lasterketa oso ezagun bat, dala Tebite, dala Tolosako bi tontorrak, eta hortxe esan nun, venga, aurten atiako naizen mentxe. Eta atean nintzen, guztoa ebili nintzen, eta hortikan aurria, esan nun, igual, korrika karreratan eta horrela animatuko naiz. Eta behobia ja desente inditut, ja lau daueneko. Benetan? Lau behobia dauzkate egin da. Bueno, a ver, denborak, denbora hau berena, 24 hortikan. Nahiko ondo. Esaten dut, aurten ez dut uste lortuko deteni denbora hori, baino enaiz pertsona bat denbora ikusten egoten naizena. Osea, egiten dut, ni guztua ibiltzen naizelako, gustatzen zait karrera horietan eta horrela atiatzea, baino ez naiz oitakua erlojuarekin ibiltzen naizena begiratzen eta horrela xe. Ondo, dun moldatzeiz. Bueno, nire pixka lauki forma emango zio, horrela xe, borobide etortzitu batzu eta bestia laukillak, baino, ni nola inbereten, hola, kiribildu, ingotena pixka luzatu, eta moldatuko gaitu, zer danakin. Beitu, horrela xe jarri, guain, eman bertxotorrei, txokolatia. Hemen da gatela, esan dizuten bezala, beti, geruza esateatzeko lorilla, itean nada jarri, eta hola, etxai bateatzen azala. Vale, hau, hemen gelako dugu, horbian organikoa kaula, eta lehen da bizionekin, goitu, menio bat emango jau, hostizto, harritxa bezala zio. Kortu iten da, egia da, Eta gurina asko balma dauka, txokolate asko... Txokolatiak emate jo potentzia. Txokolate asko emate balma duzu. Baina kremositatea hauian, Hori da. Azkenin txokolatea beroa da honen, bai urtu iten dala gurina. Xamurra, baina gero gogortu. Baina, bueno, hau, emango joguna da, hola. Bildurri gabe, dana ez dakik botako eten, baina... Ia dana bai. Guri guztaz zaigu, txokolatea bakizu. Eta horrelako krematxo bat bintzat. Baki bai ez. Ni bitarten hemen... Pekatua. Honekin jumunez. Oide, giriki hori eta honei bota. Bestia listo sekau. Haitu guaina hartzeiu. Bueno, zuek. Galditu zuen txirikordak, trentzako esaten dian horiek. Ez ditugu egiten. Ez. Guk egiten degunean horrelako ostopilak egiten ditugu. Kompaktoak. Hau da, ez diogu guzten altxatzen ostopilo honi, eta gelditzen da digu, milojas moduko hori. Milorrit kurruskari bat iteko, gaietatxo bat bezala. Hori da, eta gero gainetik egiten dioguna da krematxoa bota, azukreara bota, eta erre. Orduan geratzen zaigu kompaktua bezalaxe, deitzen dioguna. Eta bestalde, hori alde batetik eta beste aldetikan, iten deguna da, pantxineta batzuk. Oda, ez diogu, uzten diogu ostopila hori igotzen, orduan geratzen da harinago bezalaxe. Gero, ostopi hori iriki egiten dugu, eta barrutikan normalian beti kremaz betetzen dugu. Gu, behitu, txirikorrak ditugu normalen, gure obradoren izan ditugunak, iten dugu, masakin baino ez milorriana, baizik eta bolleriana. Ordu, normalen, masatxoa plega bat itezio, izkinak erdiraino moztitu gola, tak, irikitzen dek,
eta gero, krema jartzen dek barruan, frutu eskartxatuekin eta urrekin, eta gero iten dek, bat alea, batea, bestea, eta tak itxiten dek. Eta behin, zeatikan, txirikorda horrek ja, bere plegak indadazka. Beste erabatea iteko dek, guain, hau, hemen jartzen ju, hemen ite juna de guain, kiribildu. Bai, azkenen egin izakeztula, era ezberdin pillo batetan. Berdina ez da honena, ara, era pillo eta aldain, eta hemen iten duna da kiribildu, hori da. Gozu, eta behin hau, kiribildutak atenian, guain, ite dutena da, mosketa bat, honekin batekin nahiko zio, bituzak, Batezu, bukatu baino lehen, hor gelditzen hau. Ostopia da gauza bat zailenetarikoa egiten, ez? Ia da temperatura oso garrantzitsua dala. Iriki, iriki, eta iriki. Eta behin, irikita zekaten nian, guain jabat. Bat alde batea eta beti plega gora aldea, polita gelditzeko. Agonia. Orain modan jarri da ere bai, babka izenakoa. Hala oso, bai, antzekoa honi. Hau izangoek. Festival bat. Baitu, listo dakat. Hemen jarriko duna da, beste, hemen gainean, dakatela beste bandejatxo bat, eta hori habiliko dugu berdina, ekarri duna beak, azpin jarri eta espeatzeko. Eta baina, hola segartzen dugu. Hau, gaber, esan dako hemen behotzen. Aguntza behar bolma ezu. Moldatzen, tak. Hola jartzen dugu, txirikordatxo hau. Eta baina horrein mango zegunadek, arrautza pixkat, azukre gainetikan, eta ben kurruskari txikia berri botako ziz. Egin daitekena ere da, igual, bizkotxo baten moldia barruan sartu. Bai, bertak eta hortxe, hartzitu, utzi pixa gero labian sartuta, eta, bueno, behintzat hartzen dizu, molde horren forma. Moldean forma, ez da? Hori da. Hori guen nik, dendan saltzizkiat asko, molde kurrazan dizizu. Zati kurrazanak dituken nian, mazaiteken nian, bazterretako eskinakin, busketa pila sobratzen. Eta gero itenak. Nik gutxi eta bakarrik iten nian da, gure dendako jatetxo iten nian gero iriki, busketa barrun sartu, itxi, laminatu, eta berrera bili. Baina gero derrepente busketa gehiagi. Gero zeta gehiago saldu, gero zeta moldetan sartzen gugun hau. Eta busketa horiek, moldeta botatzen ditugu, aprobetxatzeko, eta kriston molde postia geratzen zaitu. Kristona, geldize. Guain hojaldria bakarrikan moztu, holako kiteko. Guain jendea hori eskatzen aztea mordo. Azkenen daude bi ostopila mota bezalaxe, esaten dana, kruasanentzako eta horrela erabiltzen dana, hau da, lebadura da katenak, eta beste batzuk ostopilak non ez dira erabiltzen lebadura hori, eta lortzen dugu kompaktuak eta milojas horiek. Honek ez daka lebadura ikan, hojaldria da. Hau ez da utzi behar fermentatzen ez hartzen ez errez. Hau zuzenian labera. Ulertzeko betiko palmera de bollo o palmera de hojaldre. Palmera de bollo zan arrotutakoa. Hori da. Eta bestia da. Eta normalian ere biltzen dutela ere, daramaten esnea hutsa, eta bueno, da nahiko antzekoa horea, baina bueno, ezberdintasun horiek badaude. Jarra, indio gaur. Txirrik itxarraka, esatean bezala, sartuko dugu hau labian, gero hemen txokolatea hau behin irekitzen dunean prestatuko dugu, esne gaina de arrotuko dugu gero, eta bago aurreaka. Hau, labian sartuko dugu, eta bitarten ingo deuna da, lolin gana jungo gea. Loli, gure lore zaina da, eta gaurkoan ebai, trukoak egakutziko izkigu. Guazen ikastea. Eguardion Joseba, eguardion zure talde guztiari, Loli zein argarate naiz eta Gorbeia Lorazaintza zentroan gaude. Gaurkoan ezagutu behar ditugu txileak, gure kala maitagarriak eta arroxa pitimini variedadea. Guatzen ba! Udan sartu gara eta udan gaudenez begira ze udako maila dugun. Kalak nik matxe ditut pila bat. Kala xuri hauek nire baratzekoak dire eta betiko gure kalak dire. Baina egia da modan jarri direla koloretakoak ikusten ditugu toki askotan, arroxak, moreak, naranjak. Variedade hori motxagoa da, hauek beti luzeoak dire. Eta badakizue adibidez begira, Askotan uste dugu hau dela kalan loria, baino ez hau, unek txurillonek egiten duna da, babestu bere loria, eta bere loria hori jau da. Kuriosidade bezala, besterik gabe.
Zer gehiago ditugu orain ja udan arroxak? Variedade hau pitimini arroxa da, eta, besterik gabe ongi loratzen da, oso politia da, baino altuera gehiago ez du hartzen. Orduan bestiak bezala, loratzen dire udan, neguan ostua pixka bat galduko dute, eta kito. Zer gehiago dugu udan? Txile piperrak, txileak hemen geroz eta gehiago landatzen dire, pikanteak dire, eta kontutan euki adibidez, tomate batzuen onduan jartzen baditugu, udazkenerako tomate horiek ere pikanteak izango dire. Eta orain nire kala politi hauekin badakizu zer egin behar duten, lore xorta bat, papertxo bat hartu, esan dizuete nire baratzeko kalak, eta begira, besterik gabe, hola jarriko ditugu, papertxo batian bildu, begira, horrela, estu ez eskapo egiteko, laixo bat jarriko diot, eta pentsatu dut gure erredektore matxia, bea izena du, rubia guapa da eta gainera bizkaitarra zer gehiago, berari oparitxuko diot, zertik dago hemen esan kalak de politiak diren, ze politiak diren. Orduan, badakiz beste pentsatu duten, bea, zuretzat, hartu! Eta gaurko bideo hau ezin dut bukatu, gauza bat erakutsi gabe, begira, txatxan, konkuat bat da. Konkuat, azkenian alako mandarina mota bat da, fruta berez barrendik garratza da, baino azala oso goxua da. Orduan da fruta bat jaten da horrela txuritu gabe. Eta, ikusten dut zuen bezala oparitzeko dago. Joseba, esango izute gila. Hau, zure lan taldean opari bat da. Zertik nik badakit ze alako erronka berri bat edo baduzula. Joseba, kontatu mesedez. Ai, ama, Loli, eta eskerrik asko lan talde guztia, Enitxekin Earra, Oain, aldean ziz, barrun garratza eta ganpoti gozuak, larainan aurkakoa. Oide, ni biendamene honitzen horrelakin, tepio bat ite zituzen. Horrekin nedaten gendu. Bai, nik egia esan ikusitutela txiki horiek eta hola, jan izan ditutela, noiz, osoikan. Eta goxo, jarriko dut, baserrin, landatukoet, eta zuen omenez jango ditut frutuak, goxo. Eskerrik asko. Hemen txelako dugu. Atzian utziko dugu, ezta? Hemen txutziko dugu. Atzian ego gainean. Ikusteko ondo. Venga, eze onda ahi, hemen. Trikua, karakola. Karakola eta... Ontza eta erletxuak. Bueno, Joseba. Ega zan azmintzik baki, baino... Oidek. Zukaderrian saioa, bai, utzi biardet, pena hundillakin, eta, bani joa, aita hilauntzea, aita heldu egiten nahi eta ari eskua gota bestiot, eta han ibiliko nau. Eta, sorpresa eharra dana gaurkua, armintza hundilla, izarra, hemen egongola gurekin, zuekin, hobeto esan da, eta gudenokin, eta berituzak, hau utzi berren berdina, dotero dagoen dilat. Eleante. Ni eleante guaizta. Ados. Earra, Joseba. Itzako. Jarriko alde. Jarrin biarra. Jarrizak, jo mantala gainetik, eta guapo, Hau zure taiakoa, onera, Joseba. Hori de guain ireta jakoa. Nik irota iztu gate zaiteko. Ikusiko nola bukatuko hemen. Janda, jan. Gerri bueltare handituko zaik, eta... Bueno. Eskarrik asko, Joseba. Hau elegante, Txaketilla hau, Dotore, ez da? Dotore. Zemuz pasaitxo zu hemen urtiak, Joseba. Oso ondo. Eta asko ikasiat, eta benetan... gustoan hau, zuek horre ontzatelako. Zenba gonbiatu torriko zaizkiken. Ze desberdinak, bakoitza bere historikin, bere tirabirakin, arlo desberdinekin. Lotu zakan hau harrian. Jarriko dit. Eta gila zan, oso ondo pasat. Eta espero dit jarraitzia pasatzen. Bai, etxetikan zuei ikusten, Ez diat, Zukalerrian zailua ez dialako ikusten nik, Etxean egunen ikusten eta jarraituko da ikusten. Zer esango zenioak, Joseba? Eskarrak eman, azteko eta behin, zaten duen bezala, hiru obradoren aitak ematiken bezala arpegiak gehiago, o nire jatetxen aitak, geho behaizketan, eta nire hemen arpegia tokatu zaiteken jartzia, baina hemen jende askon lan azio gatzetikan, eta ni mogin nigote banauk,
txorimalo bat, buruak akabete bat esela gatena, eta jarraituko ez. Aldeten neurrian goxatzen, da disfrutatzen. Bitartia, errezeta bukatu behar dugu, ezta? Baki baiet. Azkeneko programa baino errezeta bukatuko dugu, ezta? Dudi gabe. Eta gaur egun ikusi, eta hoxe jaten geldituko geha. Bueno, hemen da gauna da, txirikordaia ondoin da. Honei bota behar diuna da, azukre pixka gainetikan, eta gio, txokolatekin bukatu, eta ja plateratu. Bueno, eta ize, txitxare baskak hemen, saio berri honekin hasita goxatzeko. Deitu ziatenen, kriston ilusioa intziten, benetan. Gainea, zure partez sartzia honia, netzako, benetan, referenti batzea, hemen Euskal Herrian, jende askorentzako, baina netzako ere bai, netzako da kriston plazerra hemen mantentzia, hemen urte askoz jarraitzea, ze hau hemen ez da bukatzen, eta urte asko beratuko zaizkigula Sukal Herrian, ordu honetan kozinatzen jarraituko dugula, ezta? Eta nahi deitu ziatenen, esan dugu, hau aukera bikaina, talde honekin, eta izugarria. Asko goxatuko, esatik itena. Gio gai bereziago etortitu, gaiak bani gehiago gustatu zaizkitenak kirolainak, o gehiago baserritarrenak, gauza berezik. Baina gero beste gauza askore bai beste arlo asko, ez ditukenak ezautzen, ez ditukenak ikutzen, ez ditukenak jorratzen nire bizitzan, eta barroaino sartzen zaizkikena, jende etortzen zaizkela, bere histori kontatzen zaizkikela, eta azkenian bai, ze Euskal Herria beratza sekan... Danatatik handak agula, danatatik asko... Gomendio bat emango beharko zenidan, zein izango litzateke? Goxatzia, izatia, errezeta errazak itia, ni bezain beste osagai eitzen garri honean meganea, batzutan gehiek ikartzizkia eta gero naztu ite gaitu, eta garrantzitsuena ekela etortzeken gonbidatua, behai entzun, behakin goxatu, eta gero lantaldiai, kasoen jok, baino gutxi. Herriari, ez da? Zantzak bai, Bakarik egoaldeari, ez da? Gionak enaitzak. Ez, garrantzitsuena, eta non arteren zoze polita ingo zue, gauza batzukin ni baino guztua gongoitu, beste batzukin gutxi oza, gauza asko ikastekoa iz nire nagoen beste ikastekoak, eta askotan nire aldea, juten hau bestia beste aldea, baina eskenean, danok guztago denean gauza polita tatzitu eta ondo tatzitu. Eskerrik asko, Joseba, da placer bat. Ez negaina arrotu behar dugu hemen, Ondo. Ez negaina arrotu behar dugu, hemen da gatela gordeta, bale? Eskatu, jak hemen zoze guztian nahi baek, guztiko jau, Eta kareta hori... Oi, ez da, zu nire eita dan edo, Mantxe, esan dugu gila. Bai, bigotiarekin hor kontrolatzen, gure atzian. Bueno, emaio korrei, eurra pixkat. Azukre hor dakak, bale? Oso, ondo. Bueno. Eta ondo arrotuko ditugu hor. Ondo arrotu. Azukrearekin. Dikain. Eta nik aurre hemen utziko ja fin, kolatera eratzeko. Eta... Seituan gade gueltan, hau xe arrotuko dugu, eta hau xe txugun utzi. Oan txegea. Bueno, hau puntxuan sekau. Armin txekarri taula mesedez eta edalontzio, Ona. Jartzeko pastela, nik hemen ez negaina dakat ja arrotuta. Vale. Eta platera eratzia bakarrik gelditze zaigu. Eskarrik asko, gazte. Gure azkeneko errezeta, Yes! Zerrekin hasi berraizi. Badakak errezeta prestatuta oso, ze badakak. Dauket, udara guztia errezetak pentsatzeko. Vale. Patxadan hartuko detu dara, disfrutatu egingo dut, gozatu egingo dut, eta bueltak emango dizkiot, errezeta guztiai. Goxo. Oidek. Zandako errezetak ere bai, ni esan diaten bezala atutan gora torten hau, errezakin, jendea goxatzia, gero jendek etxian itia, errepikatzia, eta hori da garrantzitsua. Etxekoengan pentsatuko dugu, behaiek etxean ere egiteko, trukutxoak eta horrela emango dizkiogu, beraz, badakizu, Urrengo urtetikan aurria, edo irailetikan aurria ere, errezetak errexak izango dira. Bueno, hemen txe, guain honi, ez negain pixka jarri. A ber, nola gartziaten nik hau lurra hori gabe. A ber, hola xe, adibidez. Ona. Errein di balkone. Dios. Bapo jarriko bia, Errein di uño, erra. Goxo. Kopa de la casa, mandik honeki, Gaurkoa bai. Venga, ona, eta kau pixka gainetika. Horrela xe. Irabazio. Indiu, galanta. Bueno, lagunak, benetan, mila esker, hor oteatikan. Jarraitu hemen egoten, Eta... Urrengo arte. Muxo asko, eta sorteon, eta hor jaitu. Zaiatuko baitu. Venga,